Edo alaba batek izango balizu homosexuala dela, zuk nola reakzionatuko zenuke? Edo zure anaiak edo etxekoren batek, ez? Esaten dizu de repente homosexuala dela. Zure reakzioa? Bueno, ez dakit. Ez dakizu. Ez dakit, ez. Baina, bueno, zaiat pentsatu. Momentua iritsi arte ezin jakin, ero... Claro, ez dakit. Hori gozak etortzen dira zenian jakitzen dira. Baina, zer egin zen, ez dakit. Ratista zera? Ba, ez dakit. A ber, toko inbejatu. Eta zuretako ezberdina da zuri toka, ero bestela bestien gan diferente ikusten duzu? Ez dut izango esan nintzako arazauri bat. Ez dut usten, baina hori... Bestela ondo iruditzen zaizu orain lortu dituzten eskubideak eta, ez, bikote eskontzea eta... Bai, danan ikusten du pertsona normal, tunterixa bat edutzen eta zeinek egiten zera ikusten duzu berdindu diala homosexualen eskubideak gizartean bestiekiko, ero... Eskubideak igual, bai, baina gizarteak... Oraindik ez da eskubideen parera ikusten dut arpegi bat ikusten dugu laurretik eta jendia gero batzetik... Dana nahi dugu guria dana beti zetia... Normaltasuna. Bai, baina hori da nian uste dut, hori, ez dagoat. Zela reakzionatuko zen? Lasai. Bai, normaltasunak egin. Bai, Bai, niretzat... Esan izango... Ez, para nada. Eta ezinean egazeko pentsatzen dira besti ez izango deben? Ez. Eta pentsau berez. Ondo. Hori normala da. Bai, osea, niretzat normala da. Eta gizartean ere normalduta dela uste duzu adibidez homosexuala... Lehenez, baina oin jentia, igual... hasi da gehiago basartzen, ez? Bai. Ni eske hori, niretzat galdera hori soberan dago. Bai, Bai. Osea, gaur egunean ez da, zure ustez, ja galdera hau ez litzateke egin beharko. Bueno, dau jentia oso... Bueno... Itxia. Itxia, ez? Orduan, eske... Tamales ondikaen egin behar da. Hori da, baina penia da, zeratik hori, normaltasunak hartu behar da, ze? Semea o alaba da eta punto, bai... Gero guraso, ero... Berdin da, bai, nizte dut oso... Eta orduan umiak adoptatzea eta eskontzia, eta hori da, zure ustez berdin. Bai, zergatik, ez? Osea, ume bat berdin hasi daiteke... Bai, gauzak argi jute bazera argitzen eta gauzak esaten, ez dago arazorik. Pentsau, etxeko ematek, semiako, alabako bat ematek esaten dizula homosexuala dela. Zela reakzionako zenuke zeu? Egurra emonon ditu. Egurra apango zenioke? Bai. Osea, que zuri etxatxo sustatzen horre. Zuri. Osea, que zuretako eskontzia eta horrek sexu bereko jendia eskontzia eta ez tozu ondo ikusten. Eskontzia bai. Emakumeak gizonakin bai, baina... Emakumeak gizonakin bai, baina bi emakume eta bi gizonezko horre bat ere. Eta umiak ekartzia eta ja, bueno... Umiak etxondezko ekarritek ez, umiak. Bai. Eta zeatik bat, ze iruditzen zaizu daola gaizki hor? Zeatik umiak ekarri, ekarri. Ez, zeatikan ikuste dozun gaizki bi mutil edo bi emakume eskontzia, zeatikan. Zeure edukazioan ez dizue hori erakutsi. Euri itxatak gustatzen. Zuri etxatu gustatzen. Ez. Orduan ez zenuke entendiuko, ez? Etxeko batek hori esatea. Zuitxe gure. Bat ematek esate dizula homosexuala dela. Zela reakzionako zenuke? Min egingo lezake. Bai, min hartuko egingo zenuke. lezake. Baina, entendiuko zenuke, bueno, saiatuko zeinak ebentzat? Bueno, laguntzia intentuko nuke. Bai. Horixe. Azkenean importantiena ze pertsonea da, ez, edo? Bai, hori hortara da. Eta eskontzak eta adibidez zela ikusten dozu zoin... Zela? Eskontzia, igual. Sexu berekoen arteko eskontzak eta zela... Bueno, alkartzia ez doni galako geizki ikusten. Ez. Oin horri zeizen emoteakon hortxe da hori dira. Eta gero umiak eta ekartzia, igual, adoptatzia eta hori zela ikusten zu. Nahi petzatzen dute naturalezia gauzak, ipinitxuela behar da modu. Bai. Da, umia ondo bizi izateko, biderik honena da, familia normalian hastia. Ama eta hitza batek, Bai. ez da? Bale. Horbait, ez? Familiakoren batek edo batematek izaten badizu homosexuala dela, zela reakzionatuko zenuke? Ez dakit. Zela hartuko zenuke notizia? Arretxuta. Arretxuta hartuko zinen? Bai. Esto no esperoko. Segun, nire. Igual, uste manuan lehenikan hola pixka bat zaikala, igual ezien larrako bai. Osea, que... Segun, ez nuen hartuko txarrera. Ez, ez nuen gaizki hartuko. Batu la berdu. Bai, ez, azkenean etxekoa da, eta berdin.
Eta zure ustez eman dia hola berdintasunerako pausuak eta nahikoa dira, ondik angeixo enbiako da? Bastante indira, Bastante. igual pixka Aita edo ama izango balitz etxekoa esaten dizuna homosexuala dela, gogorragoa. ez dakit txuko. Hori zailagoa izango zen superatzeko, digeritzeko, ez? Izaten da beti homosexualen eta eguna, ez? Eta gu gaude pixka galtzen zuk zela reakzionatuko zenuke pentsau etxekoren batek esango bazizu homosexuala dela edo transexuala, pixka zer reakzio. A ber, zer reakzio. Eta hori, kontatzen bai gozu? Ja. Bueno, ja kontatzen dizut. Bai. Hombre, homosexuala, ni pentsatzen dut, hasieran izango litzakela nahiko tope handia. Bai. Niretzako, hasieran. Gero, hombre, poliki, nik usten dut hori onartuko nuela, claro. Hori, osea, esto norperan gain, ezta? Bai. Osea, hori etortze jatzu, bueno, ez dakit nola sortuko da, osea, baina, bueno, Bai. eta... Azkenian etxekua da, eta berdin. Azkenian etxekua da, eta bueno, printzipalena, nik usten dut, dala, pertsonia, osea, pertsona ona, fondo ona eukitzia, eta, bueno, gero beste kuestioak, bueno, onartu inbiar nik usten dut horrela izango litzatekela. Ez nuke, osea, igual nire alaba bat, o seme bat, o tokau alako situazio batian, da, hombre, ez nuke etxetikan kanpora bialdu, eta ez nuke pasatuko nuke gaizki hasieran, baina, bueno, nik usten dut onartzia... Azkenean ulertuko. Bai. Ba, listo. Bai.